Kaixo! Bueno, nagore naiz eta berriro nago hemen zuekin eta gaur laguntzaile modura Maji, lagunerekin. Berak 5 urte ditu eta berak proposatu dit orpo punta kanta dantzatzea. Orduan, bueno, berak eta nik orain elkarrekin dantzatuko dugu eta animatzen zaituztegu mugitu etxean denok kanta honekin, ¿vale? Beitu. Bikoteka jarri behar gera. Orpo punta musika jarriko dugu eta hemendik hasiko gera. A ber musika azte zaigun. Chalo carrera. Orpo punta, berrio. Ahora hay nadie, ¿eh? ¡Perdido! Animatzea bere etxean. Aio!